guztioi zer modu zarete, natura seinale zoragarriak ematen ari zaigu egunotan euria, elurra, bazter asko zuritu ditu, eta hori ere Euskal Herria da. Halaxe da, arratsaldeon guztioi, natura gure vitamina ere badelako, mendia, itsasoa eta animaliak maite dituzten lagunak izango ditugu hemen gure ondoan platoan eta noski Maitane Ormazabal. Eta musika da gure gonbidatuen vitamina, jatorri literarioa duen proiektua aurkeztera datoz. Abestiak gogoan, diskoa. Lete, Sarrion Handia, Imanol, Horixe eta beste hainbaten kantuak. Biba, Nerea Gorritik, Carlos Jimenez eta Petxi. Biba, Biderbost kolektiboa. Biderbost, eta zuzenean... Zuzenean. Abestuko dute... Zuzenean. Abesti zoragarri bat. 3 gonbidatu datoz, baina bostak izango dira zuzenean. Gaur dena Biderbost. Izugarria. Zuek ere bai, Biderbost. Bertsoan eta bi. bertsoa bi. Bai, hasiko naiz ni? Ja, ba. Itxaso edo mendia, zer duzu nahiago. Uretan arraintxoak bezain pozik nago. Kaio bat zu jateko amorratzen dago. Kostako zaio berak nahi baino gehiago. Zu etzaitut surfean sekulan ikusi. Tsunami deitzen naute taula eta guzi. Neoprenoarekin etzaude itxusi. Olatu eder honetan gu gara nagusi. Eta 8 arte denok elkarrekin hementxe guraldira arte. Zuek nagusi, gu nagusi. Biba gu eta biba zuek! Izan vitamina, natura arnas. Hartzen aldugu gure inguruneaz gozatzeko denborarik, gaurko gonbidatuek natura bizitzen, euren bizitzan ardatz bihurtu dute, eta irudi benetan ikusgarriak eta paregabeak ekarri dituzte. Eta arnasa hartzen laguntzen digun bidelaguna Biba Maitane Ormazabal. Ongi etorri Maitane. Arnasa hartuko dugu. Beharrezkoa data. Bai. Zuri gustatzen zaizu naturan arnasa hartzea edo badu lekua zuregan? Asko, eta bitunia asko, etxe baten bizi naiz, ez dauka natura oso gertu, baina beti lehengo gauza esnatu, lehioa ereki, eta 10 aldiz arnasa hartzen dut, haize garbia. Benetan? Bai, benetan, Egunero. Eta honekin da, zira kontaktu hori hartzeko pixka bat, naturarekin ez zain gertu ez daukadalako. Eta zein dira gaur proposatuko dizkiguzun galderak? Gaur galderak baino egiaztapenak ekarri ditugu. Ongi. Bai, galdera bat badago bukaera, baina hasieran egiaztapena, ze naturak gure barrenarekin konektatzeko gaitasuna du. Osea, gaur mezuriko berena da, osasun mentalerako eta emozionalerako zein garrantzitsua da natura gure bizitzan. Natura behatzean gizakiaren apaltasuna ikus dezakegu. Ego handiak dauden gizarte batean gaude eta naturak apaltasuna hau ematen digu hain beharrezkoa dana hobe bizitzeko. Naturak deskantsua, lasaitasun mentala eta emoziona dakartzkigu. Oso garrantzitsua da, benetan honekin konektatu barra daukagu gurekin konektatzeko. Eta gero, galdera bezala, denbora produktiboa eta denbora nutritiboa edo vitaminikoa ikusiko dugu gaur zer dan, eta naturak ematen aldiku hauetakoren bat. Abegira? Bai, interesgarria. ikusiko dugu. Denbora horien desberdintasuna. Galdera ederak, saiatuko gara arnasa sakon hartzen gaur. Beraz, gaur zure espazioa arnasgune bat izango da. Bai, erabat. Hartu zure lekua, Maitane, eskerrik asko. Orain arte. Eta ezagutu ezagun gure gaurko lehendabiziko gonbidatua. Jose Mari Azpeitia eta inguruko tontorretara igotzen hasi zen Euskal Herriko mendietan zaletu zen, munduko gailur garaienetaraino iritsi da eta asko idatzi du mendiari buruz. Gurekin da Jose Mari Azpiazu. Kaixo, Jose Mari, arratsaldeon. Ongi etorri, Jose Mari. Arratsaldeon. Eseri lasai. Mentxe? Bai. Bai, oso ondo. Jose Mari, zer da zuretzat mendia? Batetik forma, ez da forma bat, baina Xabier gaipatu du
vitamina eta hitz egin du, ezta? Mendia da vitamina. Vitamina espiritu altxatzeko eta vitamina baita ere gorputza indartzeko. Nino pertsonalki beti izan dut, ni ez naiz kirolaria sentitzen. Ni gehiago erromantikoa sentitzen ez mendi munduan. Eta jarretu izan dut mendia alderdi hortatik. Baita noski, baita ere kirolaldetik, besteakin nahiko hurbil daudelako. Eta nola sortu zen harreman hori? Zu nola mendizaletu zinen? Oso gazterik. Nik usten dut, ja 14-15 urteak honik mendira juten izan asko, eta lehenengo fetxoriak adin horietan egin genitun. Etzan esare gertatu, baina bai, horrazten zea, ez? Zergatik, igual ikusi ez genduelako mendie bakarrik disfrutatzeko leku bat izan ezakeela. Nahi genduan, ametziten genduan, gure garaiko historiko izan dian alpinistarekin. Nahi genduan beraiek emulatu, behian beraien bideak egin, eta asmo horrekin hasi ginen. Oroitzen duzu igo zenuen lehen mendia zein izan zen? Bai, noski, nola ez. Azpeitiko sosote izarraiz katean, ez da, hori askotan gainera. Eta erlo, eta baita ere beste mendi badago ez du asko hitz egite, baina arauntza mendia baita ere da oso mitikoa guretzako Azpeitarentzat. Lehenbiziko mendiak beraz etxe ingurukoak. Ondoak. Eta zure bizitzan igo dituzun gehienak ere Euskal Herriko mendiak, ez da, Josemari? Hombre, derrigor, ze azkon libururako 5 egun gailur pasa egin genitun. Gure liburu bat egin nuanik gure barneko mendiak titularekin. Nire barneko mendiak. Nire barneko mendiak, barkatu, nire barneko mendiak. Eta bakarrik ja liburu horretarako gutxienez 5 egun bat liburu egin genituen. 5 egun bat gailur. 5 egun gailur horiekin zegoen materiala 5 liburu egiteko gutxienez. Ez da izan idatzi duzun liburu bakarra? Ez, Dania 9 dauzkat kalean. 9 liburu, bai. Lehena, nahi baizu kontatuko izu. Bai. Lehena idatzi nuan gaztean izan oso, entusiasmoaren militante horietako bat, eta Barcelonatik deitu zian Ramon Julia editore oso famosa zan, eta nahi zuan egin liburu berezi bat, bere lehen liburu bat de edizion propia, ordurako itzulitako liburuak zian, alpinista oso ezagunenak, danak, amen, kasualidadea. Hori da, ez da? Bai. Bai, eta ni nauzkan 26 urte, eta ordean proposatu zian liburu hori egitea. Hombre, pizka bat gelditu nintzen txundituta, ez? Zergatik ni. Eta, bueno, esan zian, bueno, nik usten dut nahiko kriterioa daukakela, nahiko ezaguna bai aizela baita ere, eta respetatua izango aizela, eta bai, ireki nahi diat, eta ikez baldima nahi beste izen bat aipatu zian. Eta esan nion, gutxienez emaiztatzu 15 egun, itzulin zen Euskal Herrira, hitz egin nuan Pako Iriondokin, orduan Euskal Federazioko mendigo zea lehendakaria zen. Eta esan nian, begira, hau jarri diat esku artean da, nik posik egiteko, baina kontuz. Nik ez baldin badaukat, federazioa eta mendigo izaletasun momentu hartako berezienan laguntza, batematek askin igual ulertuko du. Bai. Josemari, idatzi dituzu beste liburu batzuk ere, eta Anapurnara espedizio bat ere bai, 80ko hamarkadan, izan zen hori okorrezpa gaude. Nola gogoratzen duzu espedizio hura? Espedizio hura gogoratzen dut, espedizio pobrea izan zen. Berez izango ginen lehenetakoak. Lehenetakoak izango ginen gainera, xerpari gabe, oxigen hori gabe, eta kanpoko laguntzari gabe, saiatu ginenak Himalaiako mendi bat egiten. Mendi handi bat, eta mendi oso gogorra eta zaila gainera egiten. Eta junginan, Alpeta eta Pirineota juten da bezala, espiritu berdinarekin. Eta, zer moduz?
esperientzia, bueno, nik uste oso jende trote handiko jendea zan, ja jende esperientzi duna, eta bati bait talde giro ona zegoen. Esperientzia izan zen oso positiboa, gailurrik etzan lortu, bati bait 4 pertsona oso goian ibili zian, etzan lortu, baina oso interesante izan zen. Eta espedizio hori sortu zen Josu Bereziartuari esker. Ze guk ni pixka bat bere baino pixka bat zaharrago naiz, gehiago Josean azaltzen dan haren taldekoa. Eta egia esan da, bueno, guk 76 baita ere Perura antolatu genduan Salkantaira espedizio bat, baita ere bide oso gogorretik. Etzan lortu, ordun ere ez, baina bai etorri ginen ikasita gertatu zen, bueno, jun baino egun batzu lehenago, 3 lagun galdu genitun, eta bat justu taldea espedizioan jomertzoena. Eta orduan, bueno, bueltakoen ja, Perutik bueltatzeakon, aurkitu ginean, ja porrot eginda, ezta? Eta erabakirik etzegoen aurrera jarraitzeko, eta momentu hartan deitu zioten Jose Urbieta eta Kolori Everesteko espedizioako selezioan, eta postu ginean pilo bat, baina gu geu gelditu ginean igual nahiko apal, ezta? Bueno, tarte hortan sortu zen Alpinismo Español en el Mundo liburu egiteko aukera, izan nuan Euskal Herriko mendigo izaletasunen laguntza guztia, eta gainera beraiek esan ziaten Josemari ik egin beharrek, ez bestearek, ik. Así que neuk egin behar izan nuan. Hori izan zen lehen libura, izan zen tarte horretan. Bai, eta Josemari, zure liburu bateko zeuk esan duzu izenburua, nire barneko mendiak, irakurriko dizugu zure esaldi bat, nire barneko mendiarekin bat egin behar izan du bihotzari janari emateko. Bai, egia da. Beraz, horrela elikatzen duzu, zure bihotza. Eta baita ere esaten dut, batzuetan edo askotan, beharra dela, beharrezkoa dela, gailurrera joatea goitik ikusteko, behian dauzkagun aberastasunak eta miseriak ere bai. Dena den, aipatu duzu ez da, behin baino gehiagotan agian joan eta gailurra ez dela lortzen, baina hor bidean ikasten den guzti horrekin ere, barrua beteko da ez da? Gailurrak ez du, gailurra da premio bat, azken finean. Garrantzizkoa da sentitza egiten desuna, bokazioa sentitzea, jun, bizitzea esperientzi bat, eta beraztuta etortzea pertsona bezala. Eta zuri zer eman dizu mendiak zure bizitzan zehar? Ba, igual ikuspegi oso desberdina. Bizitza igual nik beste moru batera ikusiko nuan, espanitz izan mendizalea. Beste humiltasun batekin, azken finean. Eta bati bait urteak somatzen izan eran, oindikan eta gehiago konturatzen zea. Eta eskerrak ematen dizkiotzu vitamina hori bati bait horrek mantentzen duela bizirik, barroan daramatzen umetxoa, ez da? Ume hori biziri dagoen bitartean, zu ere bizirik egongo zea. Une honetan zer duzu jomugan? Baduzu libururen bat, baduzu mendiren bat, gailurren bat, zerbait baduzu buruan? Proiekturen bat? Ez. Nago arazo txiki batekin eta rekuperazio fisiko hortan nago. Eta bitartean nahi naiz novela bat idazten, ere lehen novela izango da. Datorren urteako nahiko nuke kalen ikusi. Beraz, esan diguzu, erretiratu zarela, baina oso aktibo somatetu, Josemari? Ezuk lanari ez diozu utzi? Bueno, oso aktibo gehiegi izango nuke. Gehiegi, bai, oso kopatuta bizi naiz. Gero, ezaztu, azkenengo urte hauetan, 3 liburu atera ditugula, trilogi bat osatzeko. Eta horrek, lehengo urtean eman genitun, kasi estatu guztia rekorritzea orkesten, ez da? Hiri, herri, leku askotan, eta nekea ere somatzen dezu azken finean. Bueno, oraintxe jarraituko dugu naturari buruz eta hitz egiten, baina Maitane Ormazabali ere hitza eman behar diogu. Maitane Ormazabal, naturak gugan eragiten dituen balioi buruz hitz egin nahi diguzu gaur?
Bai, gaur ere beste 3 balio ekarri ditugu, eta niretzat natura hitza entzun edo bizitzen detenean 3 hitz hauek etortzen dietela: konexioa, apaltasuna eta deskantsua. Eta konexioan, oain Jose Mariri entzuten ze gauza interesgarria esan duen, ze gure bizitzan askotan asko urruntzen gea gu izan gean txiki horretatik. Eta orduan gurekiko konexio hori galtzen dugu. Eta konexioa galtzean naturak berreskuratzen du berriro guk ume hortara bueltatzea. Konexioa zer esan nahi du? Jarri dugu naturaren arnasgunea. Arnasa hartu, gu oso gizarte mentalean bizigea dena burutik egiten dugu, eta bizitzan onuragarria dan guztia pasatu behar du burutik, bihotzera joan behar du gorputzean eta gure hankatan bukatu beharra dauka, ez? Eta hau esten da errotu. Ariz Ganboak askotan esaten duen bezala, ez? Lurrari lotu. Oso garrantzitsua da guk konexio hori naturarekin izatea, gu ondo sentitzeko. Eta gaur egun deskonexio handia daukagu. Eta hau ez da bat ere ona gure gantze. Naturak erritmo bat dauka, guk erritmo hau ez gaude jarraitzen, ordun naturatik kanpo ateratzen bali magea, gure osasun mental eta emozional eta guztia ere kanpo joango da. Ordun konexioa naturara atera eta lurrean gure hankak askoz ere gehiago jarri. Eta konexio honek zer egiten du? Apaltasuna. Neri behintzat, mendira juten naizenean, neri natura asko gustatzen zait, mendia, itsasoa edo gau, neri asko gustatzen zait mendian gau bat pasatzea eta izarretara begira jartzea, eta hor konturatzen zea, ze txikia gean, ez? Eta txikitasun horretan ze haundi bihurtzen gean guztiak, eta hori naturak ematen du. Ematen digu perspektiba. Ematen digu distantzia, ze bestela, gu oso egoikoak, oso mentalak bueltatzen geha gizarte honetan, eta oso handiak uste dugu gehala, eta naturak egiten digu berriro gure baitara ekartzea, eta berriro konexio hori ematea. Ordun apaltasuna gaur egun askotan asko behar duguna eta izaten ez deguna. Eta apaltasunetik deskantsua. Deskantsua gaur egun, bizigea bizi frenetiko batean, goaz, kinta sartuta dala gutxiena, eskerrak ez dago igual beste martxaren bat sartuko genion, eta hola goazen moduan. Naturak ematen digu gelditu, isildu, entzun gure barrenari, eta begiratu, kontemplatu. Eta hemen, hau pixka bat ulertzeko, gut ditugu 2 denbora. Eta bat da, denbora produktiboa eta denbora nutritiboa. Gizarte hontan, behin eta berriz gaude esaten denbora produktiboa. Zer da denbora produktiboa? Dirua ematen diguna, lanarekin zerikusia daukana. Eta denbora nutritiboa, nun gelditu da gure gizartean? Oso atzean eta balore txarrekoa gaina. Deskantsurako beharra daukagu denbora nutritibo hau. Eta honek ematen digu naturak zertako konexio hori, apaltasun eta deskantsu hori izateko. Beraz badakizu, hemendikan aurrera askoz ere denbora nutritibo gehiago. Naturarekin albali bada. Mila esker Maitane berriz ere, eta zuri hori ematen dizu naturak? Aipatu du, ez da, konexioa, perspektiba, apaltasuna, atsedena, denbora nutritiboa? Bai, behin ez izan sensazioa denbora galdu detenik mendira joatearekin edo mendia kontemplatzearekin ere bai. Nik usten dut jaio behar nuela ilustrazioaren garaian, 18-19 gizaldean, ze bertako erromantizismo hori nik ere barruan daramat. Eta bai, mendia vitamina da, lehen Xabierrek esan duen bezala, eta da barruko umea biziri mantentzea, eta da, ez dakit, jendea sautzea, jendea bakardadean bizitzen jakitea baita, kualidade asko dauzka. Jose Mari, zuk mendian elikatzen duzu zure bihotza, gure urrengo gonbidatuak itsasoan elikatzen du bihotza, eta etortzeko eskatuko diogu naturari buruz hizketan jarraitzeko. Ainara surflari profesionala da eta free surfa praktikatzen du berak. Bizitza osoaren arabera antolatzen du, itsasoaren arabera antolatzen du bere bizitza, eta ongi ezagutzen ditu olatuen gozoak eta gaziak ere bai. Gurekin da Ainara Aimat. Kaixo, Ainara. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Ainara, zu noiz hasi zinen surfean? 5 urteekin, gutxi gora bera. Txikitan, orduan, Bai. Gurasoak surfeatzen egotezian beti da, orduan, ni da nire aizpa, hortxe biltze ginen. Zuen amak ere oraindik
Askotan praktikatzen omen du surfa. Bai, batzutan gu baino gehiago. Bai? Bai. Eta gaur egun ze leku dauka surfak zure bizitzan? Oso handia egia esan, porque azkenian, itxasuan arabera, eguna planifikatzezu. Inkluso astia, da hori guztia, behiratzen jute zaren bestean prebizioak, eta horren arabera, gauza ditezu, edo besti ditezu, edo besti itiaz lagatzezu. Hor ikuste ditugu zure irudi batzuk, txikiagotan ere ikusi zaitugu. Dena den, irakurri dugu Ainara, zuk txapelketak ustea, erabaki zenuela. Zergatik erabaki zenuen txapelketen mundua ustea? Bueno, azkenian gazte utzi nun, baino konturatze ez dana da oso gaztasin itzalare bai. Azkenian 14 urte izan dira txapelketa munduan, eta ja puntu bat iristea esatezula noa eraman goitonek. Eta nahi egia esan inoiz etzait asko gustatu izan kompetitibade puntu hori orduan esan hola gaingo eta beste gauza batea. Eta gero free surfa praktikatzeari ekintzen niola, esan daiteke, zer da, nola ulertzen da free surf hori? Da, gehien bat da proiektuak itia. Eta hori da, adibidez, esatez bonet, bidai batin Indonesiara filmer honekin eta pertsona honekin. Orduan, zuk pixkat direktore bezala itezu proiektu bat martxan jartzeko. Eta gero bideo bat itezu eta bideo hori kolgatu itezu edo marka bat izaltzei jozu. Bueno, horrela esan da edo nori inbidia emateko bizitza duzula ematen du, Ainara. Dena ez da ainerresa izango. Ez, gauza txarrak bai badazka, baina egia esan oso pozik nago. Gainera, zeuk bilatutako eta zeuk eraikitako zure gogoeta baten ondorioz etorritako bizitza bada. Horrela bizi daiteke, hortik bizi daiteke, Ainara? Esango nuke baietz. Nire kasuan bai, baina egia da beste modu bateare bai diru bat lortu berdezula. Ezin dezu guzti sortaz bizi. Surfari esker, beraz, herrialde eta hondartza, olatu, itxaso asko ezagutu dituzu? Bai, egia esan txikitatikan hasi nintzen bidaiatzen gurasoekin, eta gero bakarrikan, eta hori, bai, ia mundu osotikan ibili naiz. Mundu osotik ibili zara, pentsatzen dugu hondartza asko, itxaso, olatu asko ezagutuko zenituela, Zarauzkoa bezalakorik ez? Ez. Azkenean Zarautzen etxian bezala sentitzea, da sartzea ureta da ja lagunak dazkazu, beste ingurumen baten zaude, oza, como zuria bezala sentitzezu, eta komodidade puntu badakaz, hor. Baduzu jo mugan orain herrialderen bat, hondartzaren bat, olaturen bat? Bai, egia esan txikitatikan aitak esan zin, Perun daola munduko eskerrikan luzeena. Eta oain arte ez aukera euki juteko eta egia esan da toki bat benetan netena jun. Josemarik esan digu mendiak ze garrantzia daukan bere bizitzan. Bistan da zure bizitzan itxasoak ere garrantzia handia duela, ezta? Bai, aso handia. Asko goten zara itxasoari begira? Bueno, ni mendian bizi naiz. Ara? Orduan... Baina ikusten da itxasoa? Ez da ikusten, ez. Urruti, 10 minututa. Baina ez, mendian bizi naiz eta asko gustatzen zait Zarautzea jun, itxasoa behitu eta gero berriro mendira bueltatu. Beraz, biak dituzuzuk. Bai, biak. Zein da zuretzat esate baterako itxasoan sartzeko ordurik edo momenturik onena? Zango nuke 3 aldea arratzaldian. Zergatik? Jende gutxi otea normalian, umiak guaindikan eskolan daude, orduan lasaitasun gehiago topatzezu itxasuan. Aizu, eta itxaso zakarra, itxaso txarra dagoenean, zer egiten duzu? Txakurrakin mendian egon, irakurri, eta beste gauza batzuk iteko aprobetxatu. Ez zara urduri jartzen sartu ezin duzulako? A ber, egun bat balin bada ez, baina aste bat balin bada, hor asteza pixka behiratzen abernu aldezun jun olatuak hartzeko. Inoiz irudikatu duzu zure burua itxasotik urrun bizitzen? A ber, egia esan gustatuko zitzaidan jutia tempora bat igual kanpoa probatzeko zer dan itxasotikan urruti bizitzia, baina guztet hilabete izango zela como tope. Hilabete batekin nahikoa, ez da? Nahikoa da gehi, bai. Itxasoaren aurpegi honak eta momentu politak ari gara kontatzen behar bada, ez da? Baina itxasoak beldurruneak ere ekarri izan dizkizu? Bai, txikidatik oso bildurti izan naiz, da bai, beti txapelketetan azkenian derrigorrezko hori dakazu ureta sartzeko eta uste txikidatikan bildurtasun hori eukietela. Bai, oain artere bai. Bueno, itxasoak alde gazia ere ekarri dizu. Orain dela urte gutxi zure bikotekidea galdu zenuen. Kontatuko diguzu?
Bai, junitzan proiektu bat nekala Kostarrikara, eta gero Kostarrikatikan Mexikoa juteko planan ekan, eta behar esan nion, etorri zaiten erekin, da bidai bat ite deu, bilok. Eta junginan Mexikoa, eta behar ere surfeitezun, eta gustatzen zitzaion asko surfeatzea olatu handiak. Eta orduan junginan ondartza batea, behar txikitatikan nahi izan zula surfeatu, eta sartu zen, eta olatu batekin golpe bat hartu zuen, eta hor gehatu zen. Momentu gogorrak, ez da? Bai. Ez usteko handia, kolpe latza. Bai, azkenean kirol hauek ekartzi zuena da. Ez dakizu inoiz aldun gertatu edo ez, da, gertatu inda da. Eta denon artean agur despedida polit bat egin zenioten. Bai. Ikusiko dugu, Bai. irudiak ditugu, horrenaxe egin zenioten agurra. Our love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you, and I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh I go solo. I'm making my way home, I'm making my way. It's going to stop. Une gogorrak dira, baina eraberean maitasun askoz egindako agur bat ikusten da, hor? Bai, egia esan Mexikon beste modu bat dakae eriotza ikusteko. Eta horrek asko lagundu zin, ze izan zen pixkat como apoio emozional oso handia. Nola bakarrikan junginan eta ikustia hainbeste jende zehola hor involukratuta oso polita izan zen. Kolpe horrek, itxasoak bikotekidea kendu izanak ez zaitu itxasotik urrundu? Urrundu ez, nik uste kontrakoa izan dela pixkat. Beak ezin du nahin oain nikitet. Eta, egia esan, konexio puntu bat aurkitzet berekin itxasoa sartzen aizenean. Esan diguzu zure familiakoek eta beti esate dizutela kontuz. Bai, beti da nikan, baina hau gertatu da gero, gertutikan ikustezunean, eres más konstiente ze aldun gertatu. Eta guain, bidai batea juten esenean, beti daude, Ainara kontuz, zeitezun, konstiente izan, eta hori. Eta noiz arte ikusten duzu zure burua olatu artean hor surfean? Aldeten arte. Aldeten arte, ama bezala, berandu arte bai. Baduzu bidaiarik pentsatuta, momentu honetan? Baduzu proiekturik esku artean? Bai, bi astetan nijoa Indonesiara, proiektu bat grabatzea. Eta zer sentitzen duzuzuk olatu artean zaudenean, momentu hori? Zaila da esplikatzen, ze batzutan aldu izan postasuna, beste batzutan frustrazio handia, pixkat danetik, ez como relazio bat amor-odio. Batzutan, haserrealdiak baretzen ere laguntzen dizu itxasoak, esate baterako? Esango nuke ez. Kontrakoa, pixkat jute baina ezola rabiakin, igual oker bateatzen naiz. Nahi lasai sartu ureta, lasai disfrutatu, eta rabiakin nahonien basarre beste gauza batzuk ite ditut. Josemari, zuk ulertzen duzu Ainarak esaten duena, zuk ere badukazu mendiarekin harreman hori batzuetan maitasuna, gorrotoa, hor jolas hori, sentimentu horiek nahazten zaizkizu mendiarekin? Noski baietz. Hori nik uste normala dela. Bati pertsona bat asko maita desunin, baita ere berarekin esaten jozu, zeak ez? Zure borrokatxoak, noski, bera etxasoakin, ni mendiarekin ere baita artean izaten ditut, neure azarreak. Eta garai baten, oin baino askoz gehiago. Ainara, zuk esan duzu mendi inguruan bizizarela, mendia ere maite duzu, joateko ohitura baduzu mendira? Bai. Egia esan konexiot desberdin bat aurkitu etor, eta dakau bide bat etxetikan erreka batea di joala menditik, eta horrea juten ez egunero. Behintzat badakizuk gertu dagoela itxasoa, eta horrek arrako lasaitasun bat ematen duzu, ezta? Badakizulako hortxe dagoela. Hori da. Hirugarren lagun bat ekarriko dugu gure ondora, eta natura bizitzeko beste modu bat ere ezagutuko dugu. Jose Martinek bizitza osoa darama animaliei begira. Lehen eizean aritzen zen, baina eskopeta utzi eta argazki kamera hartu zuen gero. Gurekin da Jose Martin Otaegi.
Gaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, Jose Martin, ongi etorri. Arratsaldeon. Jose Martin, zuri animaliek, txoriek, zer ematen dizute? Biziposa eta bizitzeko modua, baita ere. Nire denbora librek pasatzeko momentu gontan txorik eta bitxok desagertuko alia ennekik nola pasa denbora. Enuke jakingo. Baizezuk, orduak pasatzen dituzu beraiei begira, argazkiak ateratzen ere bai. Zuretzat zer da, pilak kargatzeko modu bat edo? Bai, ondila. Ondila, bai. Momentu goitan aztuta nago denakin. Bakarrikan nago hori pentsatzen. Hegazti bati beira balima nago, askotan baita ere, aztu igual argazki ateratzea, beira jarri eta aldeitu eta ospa. Ez diot atera. Oire pasatzen da. Gutxitan, baina pasatzen da. Baina pasio hau, noiz sortu zitzaizun? Argazkina, leheno eizari izan nintzen, eta utzi nun 25-26 urtekin utzi nun, eta handikan, beste lagun batzuekin da juntatu, eta geratu nintzen, hasi nintzen. Beraz, esan duzu eiztaria zinela? Bai. Eizera joaten zinen mendira? Bai. Enekin mendia juten eskopeta gabe. Gu 14 urte, nahi goatzen zemat urtekin genuen, lizentzia. Lizentzia hasi hartu baino lehen hori, atxasi ez da jote balen bazan kentzen genuen eskopeta. Eta Adunako Herribera orduan, paraizo bazan Adunako Herribera. Etxe honez, enpresa bat ezer, eta anibitzen ginen gora eta gara, eta harrapatuta guztia botatzen. Bai. Eta hori gero, 25 urte arte hola segitu genuen. Bai. Pero Herribera, juten izan etxetikan, Herribera guztia pasatzen nuen lantokia. Eta lantokia biren, eskupetak juten izan. Igual ematen nintzen, biru birigarro, biru zozo, zintzilika. Tailere aliatu, aitakilan utzi, eskupeta takilan utzi, eta lanen aitu atxalde guztia, eta inuntzen etxea. Hola egunetan. Oso lotua bizitzinen eizari, argi dago, baina egun batean uste erabaki zenuen zergatik. Bai. Egun baten erabaki, baina nabilen ja usteko zeakin, Porque nion sentidik ez nion ikusten ja. Oso politia txoria, baina hiltzen dezut esatezu bai. Politia leheno. Oan ja, batzetu alionek. Oan ere ikusten dut, dokumentaletan da ikusten da. Botatzen du, ozin basontza bat mendin edo botatzen du, eta jartzen dira, que bicho más bonito, argazki, atetzen, que bicho más bonito. Que bicho más bonito sería antes. Si lo tienes ahí. Ez? Bai. Beraz horre, zuk gogoeta bat egin zenuen, eta momentu zehatz hori gogoratzen duzu erabakia zenuen momentua? Bai, Urbasa mendin ginen orduan, jun ginen kuadrilea bat akampatzea Urbasa, da orduan eskupetekin edizien ibiltzea bat zegoen Urbasan, da antxe biru egun pasatzea, eta goiz baten atera nintzen eskupetekin, ni bakarrik nintzen eskupetekin. Jango ginen dozena bat lagun, da ni bakarrik eskupetekin, da goiz hartan lagundu ziren lagun batek, eta ahertzar bat jarrapatze deun bazkaltzeko. Jarri nintzen bizozoi apuntatzen, eta ia tietzan joan, eta eskupeta erretetu nun, da, zeitek launak eta, jazta, bukatuit. Nola bukatu gela, ni ez nitxe gehiago izaia. Hola ese bukatu zuen. Utsi nun, erabaki gorra izan zen, Oso, zera, bai. Han apuntatzen jarri, eta ostra, eskupeta kendu. Bai, gero eskupetak eta saldu, eta... Zure ingurukoak ere harritu egingo ziren? Nola? Zure ingurukoak ere harritu egingo ziren? Bai, eta lagunak eta ez zuen sinisten. Eskubetik gabe, bai, nola jomoiz, ez da gizera, bai. Eta pentsatu, eta familikok ere berdin. Irua nahi eta atxazana, denok ibiltze ginen eizian. Da gaina amorratu ginen, egun argitzeako aste ginen. Ez zuen sinisten. Zuen sinisten, baina hola zan. Eta Jose Martin, geroztik eskopetaren ordez argazi kamera bat hartu eskuetan, eta bidaiatu duzu pila bat, nora adibidez? Handik urteta hartuko duen kamera. Orduan hasi nintzen mendin ibiltzen. Ordu arte gure mendizian, Ernio eta etxe ingurukoak. Hemen ingurukok. Baina gero handik hasi nintzen ja Pirineo eta juten, da autua eta lekuk ezagutzen. Bai. Eta handikan urte batuta, ez dakit eosiko nun kamera, bai. Oindala mar bat urte inguru, hasi nintzen ja pixka bat serio zehatzen. Kamara koskor batekin, da gero pixkena hobieta, bai. Gaurkonen horrekin, aldan guztia, aldan demora guztia. Bidai asko egin dituzu, esate baterako Finlandian 15 egun igaro omen zenituen akampada librean, zeren bila zen biltzan? Atera zan biaje bat, Europa zeharkatu nuen txorizale batzukin, txorizale kanario batzukin. Europa zeharkatu nuen dena, aukera izan nuen zeharkatzeko, furgoneta baten. Eta Helsinki ailetu ginean,
haik bueltatu ziren denak, eta ni gelditu nintzen, lagunakin gelditu nintzen Helsinkin. Da, etorri behar genuen, baina, bueno, ez genuen presik etortzeko. Hartu abidean biletia, eta junetorreia merke guazan, etortzia bakarrik baino. Bueno, garbi zeok, junetorreia hartuko jo. Junetorreia hartu, bileko etorri ginean, esan nire laguna, jota, beste lagunak bueltatu behaztun. Gero rekorri doaz din behaztun, Helsinki inaritikan Estokolmoa jetxi behaztun. 15 pasabi ez ditun. Ikin itxi berriz, nolan ekin, nahi utziak inarin, handikan Estokolmoa jetxi eta berriz bueltatzeko 15 pasakotiuk, ni mendin geldituko nago, bakarrik geldituko mendin, bai. Ez tege zautzen gaineta, igualdek, mendilladek, bueno. Han jut, erosi denta txiki bat, 15 makarreiak, eta mendin, kieto. Ze aventurak, ez da? Da oso ondo bai. Egunero enguztia mendia pateatzen, eta bestea, bueno, gua dena zelaia da, dena basoa. Altura ondina izango zen 100 metrola, eta antxe, gua pateatzen enguztia. Hango egazti desberdinak bilatzen, da gustora. Eta asko bidaiatu duzu, Argentinan ere bilia zara, eta aizu Euskal Herrian zin da zure txokorik kutxunena edo, ze leku gustatzen zaizu? Txokonena bat baino gehiago da, Asko juten ez Arralarraldea, eta hemen Gipuzkoan, txingudi, salburua zeare bai, urdei bere bai, eta bestela pitila zaldea eta bardenak, baina bestela hemen Arralarre asko. Arralarroi zola garria da. Da ingurun dakau eta... Bai, natura zora garria dugu Euskal Herrian, ez da? Bai, oso ona. Leku honen bizika. Leku honen bizika ikasi behar dugu, maitatzen ikasi behar dugu. Maitatzen eta errespetatzen ikasi behar dugu. Daren bitxok eta... Bai. Eta txoriak argazkietan jasotzeaz gain, ugaztunak ere, bai, ez da? Bai. Ugaztunak hemen, basakatu bat hoik, eta gero hemen dikan kanpo atezkeo lehon aldatazkeo, hartza, otxoa, bai, denetikan. Saio batzuk iten ditu. Viaje askore bai alperrikan. Junda birun pasatez ikusi gabetorri, beste batzutan, gehiago. Baina ikustea lau bostotxo orain batzu iri seika ikustea ordu lorden baten da kristona imagena da, kristona, hori eta behin aztutzen. Nei itzaita aztutzen mintzat. Ja bai, zola gara. Baduzu gogoan txoririk ugaztunik argazkitan atera nahiko zenukenik, ikusi nahiko zenukenik, baina oraindik lortu ez duzunik? Bai, hombre, hemendik kanpoa, Puma. Puma? Junginan Argentina junginan da 3 hilete pasa ginen Argentina. Korritu genuen dena Argentina guztia hasiko itik eta beraino. Eunda 50 bat o 160 bat espezie ekarriko nitu nadikan, dena desberdinak. Hemen goik bagarrikan duen ekarriko, dena desberdinak, egaztigola, eta Puma ikusi gabeko penakin. Gero, okerrena izan zan gaina, azkeneko egunetan ja bidiartu genuen, azken aurreneko egunen museo batea sartu, eta tipo batekin izketan, museoko nausikin, da bere etxeak konbietu zigun kafiatzea, eta izan zian, oye, ¿cómo está el quebrantahuesos en España? Bodeze galdera. Baina nahi ikutxu zian, horrekin ja ikutxu zian. Hasi nintzen pizkatik zeiten dautu, hombre, he pillado a la persona adecuada para esto. Sí, bueno, he venido a fotografiar aves de Argentina y por eso estoy aquí. Me voy con pena de no ver Puma, Sanio. ¿Cuándo te vas? Sancian. Ya está. Hoy es Sancian ya, cada oficial. Sancian, si estás 8 días más, no te vas sin ver. Te pongo en contacto con las haciendas de aquí y ta. Ahí. Gero nokere izan, etorri behar genuen da. Baina, bueno, hor dago beste bateako. Hori da. Bai. Agian, beste egunen batean lortuko duzu eta zenbat abentura eta zenbat ibilera. Aizu, Jose Martin, zu nola bizi duzu espezie askoren desagerketa, basomozketak direla, kutsadurak direla, izadela, espezie asko galtzen ari dira? Asko. Bai, etxe ingurukoak, por ejemplo, etxelarra o pareta txorilla deitzen zaiona, holako asko desagertu doi, jetxi da. Beste batzuk ugaritzen nahi hemen, ugaritzen edo bai, okil beltza, okil handia, sekulako katxarua da, buru gorriak egin da, oso egazti politia da. Eguren zulu iteuna, oain arte ikusteko Naparraldea jumier genuen, Naparroa edo bai, jumier genuen. Da, oain Gipuzkoan aida sartzen asako. Ja itxaso edun doaino torri da, gutxin ustean lekun kabidazkau, hoi rekuperatzen nahi dira. Batzuk rekuperatzen nahi dira, zeratikan, pinurik sartzen nahi dira, eroritzen nahi dira, pinu gaitzak inda sartzen, beak iten du kabia arbol honian,
Zuean, pagon edo norteko aiten itiokabila, baina janaria daka pinurin. Orduan, pinuri joi zartzeako desagertzen eroritzi horrek, kriston benta jain dio behi. Orduan, batzuk aidia zehatzen, beste batzu... Batzu desagertzen. Bai. Irukote, Maitane hor daukagu, eta Maitanek ere nahi duzuekin hitz egin, baitu galderak zuentzat naturari buruz, beraz, hartu zazute lekua bere ondoan. Alea, jungo gehi. Bai, tegilasa. Oso ondo. Eta horretarri, atze arnaskunea zuen irudiak ikusten, zuen bizitza entzuten, benetan, Nik ikusi bat. Eta ikusi, eseri nahi zuen modun, oso politxak benetan, Ze gaur egun gizarte batean bizigia lau pareda tartean bizigianak eta horrek deskonektatze egiten gaitu. Orduan, zuen esperientziatik konektatze egiten gaitu ze garrantzitsuan berriro naturara joatea. Bueno, hasieran nik komentatu dizuet pixka bat nire 3 baloreak ez naturak ematen dizkitenak dela konexioa, apaltasuna eta deskantsua. Zuei, naturarekin konexioan egoteak zer eman dizue? Barruko pakea. Barruko pakea. Barruko pakea eta sentimentu aldetik aberastasuna. Begira, eta gutxi hori, asko da, Asko da. Askotan asko kostatzen dana bilatzea, ez? Bai. Bai, pakea eta aberastasun, ez? Barruko aberastasun hori. Eta baita ere lehen Xabierrei komentatu diotena, vitamina barruan daramagun umetxori bizirik eta posik eukitzeko. Mantentzea, ez? Mantentzea. Ainaratzuk? Esango nuke gauza asko, baina hola gelditu zaitena sakonena esango nuke arnaz hartzeko erreistasuna. Bai, ze oso, ez? Gaur egun gaitz asko datoz, oso gezki arnaz hartzen dugulako, ez? Oso baju, eta nik hasiera batean esaten dik ere 10 aldiz goizean egiten dut, iriki eta arnasa hartu zateko, benga, naturarekin konexio hori. Oso ondo arnasa. Jose Martin, zuri? Bai, bueno, nire bete egiten dit horrek, ni bakarri nago nene mendino, zean, lasai nago, gaudutik pentsatzen, txikia sentitzen naiz, baina oso lasai eta oso aberastasun handiakin. Bai. Niri naturak apaltasun handia ematen dit. Ainara, zuri adibidez? Zuri? Bai, apaltasun asko, lasaitasuna, bai. Zuei, ere? Bai, galanta gainera. Galanta. Bati bait nervioso antzekoak, nervioso samarrak eran nahi, nik uste mendiak... Sosegu hori, Sosiego, bai. Barruko pakea esan duguna lehen. Eta lasaitasuna, eta erlojoakin astu egiten zagaina. Bai. Ez gaur, rain erlojuan pegatuta daukagun gizarte ontatik ez, pixkat deskonexio horretara. Zuri, Jose Martin? Bai, apaltasuna handia, eta lasaitasuna ere, bai, dudik gabe. Bai, 15 egun esan dezu bakarri Finlandian hor, zer sentitzen da hor? Bakarri zaudenen nahi dezu nahi dugu. Hori lehengo hasita. Bi launeotien nahikoa da, o diskusio bat, ez diskusio bat. Oarea jungolgea, honea jungolgea, ez akuerdo jartzeko. Bakarri bali mazaude, abitzeleko batea, 5 minutua ez pasaude guztua, beste direzio hartuko dut, ojutezea bezaleko batea. Kriston lasaitasun, netzako bakarri gotia da, aberastasuna handia. Olako lekutan mitxa bai. Bai. Eta gaur egun, zuentzako, zuen denbora, zer da, denbora nutritiboa, pausatua, edo denbora azkarra da? Ni azkar bizi naiz, presaka. Presaka. Bizi naiz, gauza piloa dauzkatelako eskuartean, baina egia esan da mendira sekulanen eskuetan presaka. Vale, hor da momentu nutritibo hori ez? Zertzela, bueno, hemen jaisten dut. Ni badakitare, vitamina alimentoa nahi desun bezala deitu, baina bai, asmo handirik gabe, bakarrik lasai egotea, ondo pasatzea. Buinaz ibiltzea nahikoa da. Baita ere esnatzen da gero idazteko neri konkretuki. Inspirazio puntu hori edo behartasun hori. Bai, bakoitzari behar batzuk piztuko dizkigu. Bai. Bueno, 3 esan dituzue leku batzuk, Jose Martin zuk esan dezu Aralar, zuk entzun dugu, inera zarautzeko itxasoa, zuri hemen daukagu apuntatuta Jose Mari Urbasa, zer hitz batean nola deskribatuko zen duten? Aukeratu hitz bat leku horiek deskribatzeko. Edo sentitzen dezun hori? Nik mendik uste Euskal Herriko danak edo gehientxoen amintzaia esagutu ditut 7 lurraldeetakoak. Eta hitz batean? Hitz batean Urbasak konkretuki Lizarraga jotzen desunean,
eskubita hartu eta urbasan sartzen zera. Ezkerrea, Suezia handiara. Bueno, sartzen zenean, oso gauza simplea da, umeekin joan lezakezu. Bai. San Adrianeko kresta hartu. Bai. Eta San Adrianeko krestan eseri eta utzi buruari bere lanantxoa egiten, eta egon bai aurren daukazu beriain edo Sandonatu. Ikusten dezula. Niretzako da oso leku asko zaten ditena. Gero mendi bezala asko tiratzen hau Anbotok, iberdin zait batetik, bestaldetik o bestetik, oparitatik. Leku guztiek ez, esan dezuna, utzi burua eta egon. Inarazuk, hitz batean, deskribatzeko? Ezinezkoa da. Ezinezkoa hitz bat. Eta bitan, bi jarri itzaztegu? Ez gauza gehi transmititzeizki ditxas horrek da ondartz horrek. Ezinet hitz gutxitan. Eta emozio bat? Oraine? Nik zarautzeko itxaso esaten malima dizut orain? Ez da egit, zoriontasuna igual, ez da egit. Baina asko halko nituen esan. Bale, bueno, utziko dugu zoriontasuna. Jose Martin, zuri? Nezako paraizua da. Aralar paraizua da, urbasa paraizua da, baina dia toki batzuk, ni egunotan nabil aralarren basakatu izeika. Nabil. Eta orduak pasatzen jut, orduak. Pasaritik egin guztia, eta ostras, bukatu dek eguna, iluntzen hasi du. Norberarekin egon, eskerrik asko hiruroi benetan, maitasun gehiago naturarekin konektatzen, eta jarrai ezazuela maitasun hori, ez? Naturarekin konektatzen, eta denbora nutritibo guzti hori alik eta gehien egiten. Egin behar duguna da, naturaren destruzioa geratu. Bai. Azken finean, ez da izango natura soilik pagatuko duena, kezki eginak, baizik, geu izango. Gu geuk. Orduan konturatuko gea, edo oain hasikea konturatzen hortaz. Eskerrik asko. Orain ikusi da, pandemian ondoren ikusi da. Jende guztia inguruko herritikitan, ni herritiki baten bizien, eta ingurutan denez sekula atzeatzetzianak, denak hortikan. Egia da, pandemiak hori egin du, ez? Konturatze hori mundu batean. Bueno, ez dago, ez dator gezki zerbait hola balima da, ez? Eskerrik asko hiruroi, eta joan zaitezkete berriro Xabi eta Maialena. Eskerrik asko, hori da. Gero arte. Zatozte hirukote, zatozte eta eseri lasai berriz ere lehengo tokietan, eta orain amaitzeko ongiritzen baldin mazaizue Maitaneri emango diogu azkeneko hitza. Maitane, gaur luz eta zabalitz egin dugu naturari buruz, 3 perspektiba oso desberdinetatik, baina zein da gaur atera duzun azkeneko hausnarketa edo zer kontatu nahi diguzu? Bai, hausnarketa bezala, lehenko esan duguna, natura maitatzean, konektatzean, nola gurekin ere konektatzen dugun, eta natura errespetatzen ez duenak ez du bere burua ere errespetatzen, orduan batoaz. Eta esan dugun, hartu papeltxo bat, apuntatu kostiente egiteko zenbat denbora ematen diogun denbora produktiboari eta zenbat denbora ematen diogun denbora nutritiboari. Hasi gaitezen pixka bat gehiago denbora nutritibo hori gehiago egiten, eta gainera hobe izango zen, biak bat egiten badute. Imaginatu zuen denbora gehiena konexioan, deskantxuan, eta gainera esango kenduken apaltasunean. Lortu daitezke, hasi saiatu, geroz eta gehiago hori egiten, eta nutrizio hortatikan naturari gehiago maitatzen, eta horrela gu gehiago maitatzen. Maitane Ormazabal, eskerrik asko, plazer bat beste behin. Hirukote, eskerrik asko zui ere hemen izateagatik, jarraituko zaituztegu, bakoitza zuen olatuetan, argazkietan, liburuetan, mendietan, eta nahi duzuen arte, besarka handi bat. Mila esker zueri. Mila esker zueri. Eta goazen kalera maiatzaren 21 ospatuko da Ondarrun ibilaldia, atzo aurkeztu zuten abestia, bideoklipa ere bai, eta Gontzal Dorronsoro bertan izan da. 2 hilabete baina gutxeu falta direz, ibilaldi Ondarrura etorteko. Atzo bideoklipa eta kantua ezagutu genuen, eta gaurkoan Zubizar ikastolara etorri gara. Neskak, ona etorteko ibilaldia esan behar da, edo ibilaldi xe? Ibilaldi xe. Ondarrun ibilaldia ibilaldi xe da. Hilabete 2 baino gutxeo falta direz, ibilaldi xe,
berriro ondarrure etorteko. Zer modu zaute, orduri, gogotsu? Bueno, inga tope. Biharrin daru hau ja urte bete, eta iazkanengo koile bixin tope. Sorpresarik egongo da, aurrerapen txiki bat egin aldi guzue? Bueno, aurrerapenik ez dutzu egingo. Ona etorri beharko da, jente guztiak, eta ikusi benetan, laugune horretan, zer gauza prestatu dugun, sorpresas beterik egongo da, eta, bueno, ez dago beste remediorik ona etorri baino, eta bertan bizi. Ikastolako irakaslea, ikastolako gurasoa, kultur taldeko kidea, eta ondarrutarra. Hori da. Azalduko eskuzo oier zer dan turrun. Abestiaren izenbura turrunotxa da, denok dakigu, baina, ondarrutik kanpo bizi garenok, nik behintzat ez dakit zer dan turrun. Ondarru herri arrantzalide eta turrune sirena bata, txalopak porture sartzen dizenin, adieraztezkune ze arrain ekarri da benez, antxoi, atune, sardini, ni pentsan dut, herrixan seinale adierazgarri bat ala. Zuk umeak beti hurbiliko ito dozuz, bai etxean, bai ikastolan, zer modu zaude? Posik eta ilusioiz gainezka. Azular, zuk sortu oso turrunotxa, noz eukin zen duen abesti hau sortzeko aukera? Zubizarre komentatu zian detxuzidaten abenduak inguruan, gutxi gora bera, animatuko nintzen kanta hau sortzea, eta enoan dudatu segundu bat erez. Abenduen? Gaur otzaiak 23, bila eta eukiozuz? Bai, izan da denbora motxa, baina, otzaiak hasierarako ja bestia ja bukatuta, landuta ja zegoen, ez da. Lasai ez da bestia? Ez, hori da, ez? Zubizarre komentatu zian gainean, eizeguela zoze, energetikoa, pixat ekoizpen modernua, elektronika pop, ez? Da pixat publiko objektibo zabala, ez? Dantza garrixa eta emateko pixat kolore hori, ez? Egun horri. Laguntzeko ematen, bai. Azular, abestian aiorak eta inautelorrietak hartu da bi aparte, baina bertako ikastolako umek bai? Hori da, bai. Aiorak eta inaute jarri diote ahotza, ez, abestiari, eta batxa Zubizarreko ikasliak, azkeneko bi estribiluetan, bukeran eurak sartzen di, ez, ja kantia goxan bukatzeko, bai. Ibilaldixe, badakizue, maiatzako 21, denak ondarrure, eskerrik asko Gontzal, eta orain eskertuko ditugunak gaurko gure gonbidatuak dira, Biderbost kolektiboko lagunak hemen gurekin izango ditugulako. Carlos Jimenez, Nerea Gorriti eta Peti, arratsaldeon, hirukote. Arratsaldeon. Aizue, iragan asteburuan NBA-ko All-Star famatua jokatu zen, Biderbost kolektiboa zer da? Antzeko zerbait? Ez bakarrik, bost gehala eta kolektiboak gehala baita. Hiru izango zarete elkarrizketan, ondoren hemen zuzenean aktuazioan, zuzenean abestuko duzuenean 5 izango zarete, baina 6. artista baten abesti bat abestuko duzue. Kontatuko diguzue, norena den aurreratu dezakegu? 6. abestia? Zuzenean abestuko duzuen abestia? Bai. Hori da, jardin bat zuretzat, Xabier Leteren hitzak eta nire musika. Gu desiatzen gaude zuek hemen izateko, zuek galderak egiteko, eta zuek entzuteko ere bai. Eskerrik asko benetan bisitagatik, eta berehala zuekin iragarkiak eta gero, Biderbost kolektiboa. Egunak eta gauak, udatan neguak, Arratsaldeon berriz ere bueltan gara eta hasi behar dugu gure gonbidatuekin elkarrizketa egiten. Biderbost kolektiboak euskal autore handien poemak kantagintzara eraman ditu eta gurera etorri dira lana aurkeztera. Biba, Carlos Jimenez, Nerea Gorriti eta Peti, arratsaldeon. Arratsaldeon, ongi etorri hirukote. Zuen diskoaren izena abestiak gogoan, ezta? Hori da. Nerea, abesti gogoan garriak direlako? Abesti izugarriak dira, oso politak eta oso atseginak entzuteko eta disfrutatzeko, bai. Etzen erresa izango aukeratzea, ez da, Carlos? Ez. Baina, tira, nik arreta berezi bat jarri diet hitzei.
Eta, bueno, abestien hitzek gehienak Xabier Leterenak dira. Beraz, poesia... Ziurtatuta dago. Hori. Aukeratzea ez da erraza izango, Peti, eta abestiak defendatzea ere hori ere ez da erraza izango, ezta? Badu bere lana. Kontua saiatu gara pixkat bakoitza bere terrenora eramaten eta bai nereak eta bik bakoitza bere estilotan kantatzen saiatu gara eta ustez nekoan ondo geltu ere. Oia Carlosen ikaberko genuke baino. Oso ondo bete du beraien lana. Oso ondo. Horrentxe sartuko gara mamian, baina lehenik eta behin lagun bat agurtu behar dugu, eta sartzeko esango diogu, hau ere artista galanta, Bai, galanta, galanta, bai. Biba, Mikel Elizegi! Hau, Mikel! Zer modu zaudeko ardilla? Ez dakizu zenetzako ere ze pozgarria den artista hauen ondoan eseritzea. Bai, ez da. Benetan esaten dizuela, no? Bai. Baietz. Gaur hori asko errea, ez da? Egan egingo dugu. Egan egingo dugu. Nik beti esan zandu dut, musika gure bizitzan niretzako garrantzia handiaka, eta nik musikari gabe ezin izango nitzake bizi. Hori egia eta petxatzen dut, zuek ez dare. Baina oi askoare gure bizitzan oso importantea da. Bai, ez dut horri gunkari baten ekartzera, oi askoare gure bizitzan oso importantea da. Hortxe utziko dugu. Oi asko dugu zitziko dugu. Oi asko, bai. Oi asko. Bai, eta oso importanteak dira, adibidez, Sarrion Handia, Lete Imanol, Joserra Gartzia, Gurutzeko Joan Donea, hor zuen abestiak gogoan, barruan aurkituko ditugun artista eta hitz asko, aukeraketari buruz hitz egin dugu ez dela erraza izan, ez da? Baina abesti horiek zuen lanean egoteak ze pixua ematen dion obrari, ez da? Bai, Proiektuari. guk errespetu handiz eta maitasun handiz abestu ditugu eta ensaiatu ditugu, eta bai, oso polita dira, bai. Bai hitzak, bai musika, bai dena. Bai, elkartu ginen eta errepertoria landu genuen, eta nire ustez oso ondo gelditu da. Plazer bat izan da, batez ere niretzat, jakin da nire musikak diela, eta pixka bat nire bizitzaren oso parte principala, eta orduan, emozionantea. Pentsatzen duzu denantzako horrelako diskoa tateatzea, erregalo bat dela, opari bat dela. Bai, Noski. Horrelako disko ateatza eta horrelako jendeakin ateatza ere, oparia da gehien bat, hori ez, bai Iñaki Salvadorrekin, Franciscorekin, Carlosekin, nereakin, kriston oparia da jende honekin egin alizatea eta disko hau defenditu alizatea, bai. Bai, Peti, esanten hasi zara, baina hemen hiru zaudete, nor dira falta diren beste biak? Bai, Iñaki Salvador eta Francisco Herrero. Francisco Herrero biolina jotzen du, Iñakik pianoan, eski. Eta gero musiko batxezu denak batera. Gero hemen izango zarete denak batera. Izango da gaurko gure plazerrik handiena. Aizu, Carlos, hitzek eman dizute inspirazioa? Bai. Musika sortzeko inspirazioa? Bai, niretzat, bueno, nik leheno pentsatzen ari nintzen eta beti Xabier Leteren hitzek eta nire inspirazio musikala oso lotura ona izan dute beti. Ez dakit zergatik, bueno, agian Leteren poesiaren indarragatik, ez? Jende askok izan dit, batzuetan oso tristeak direla. Baina niretzat, edertasuna ez da inoiz tristea, edertasuna beti nire bizitzarentzat behintzat alaia da. Eta tristura, sortzen den tristura hori, maitasunatik batzuetan sortu da. Xabier Letek Imanoli idatzi zion poema oso berezi bat, maitasunez beteriko poema bat da. Edo Jon Donek heriotzari nola esaten dion hilko haiz, eta gu esnatuko gaituk betirako. Olako gauzak ez dira triste, ez dakit, niri bentsat indarra ematen diate. Carlos, abesti hauek urteetan zehar konposatutakoak dira. Nola izan da prozesua? Zuk sortutako abesti horiek elkartu dute taldea, edo lehenik elkartu egin zarete eta gero pentsatu duzue zer egin? Beira, prozesua izan zen Iñaki Salvador eta biok, Imanol Jaz prozesuan, osea, kontzertuetan eta ikusi genuen oso ondo funtzionatzen genuela elkarrekin.
bueno, gu ezagunak gehala, ez dakit zenbat urte, 40 edo gehiago. Orduan pentsatu genuen, bueno, zer egingo dugu? Eta Iñaki pentsatu zuen, zure bestia grabatu. Baina hori egiteko beharko ditugu beste artista batzuk, ezta? Eta orduan esan genion Francisco eta Seitu Baietz, Petxiri, hoixen, eta gero beste abeslari bat behar genuen eta emakumea izatea nahi genuen. Iñaki pasatu zizkian bi abesti nereak kantatuta. Eta nik Seitun esan nion, aizu, kantari honek nahi baldin badu, ni zeruan nago. Eta Seitun esan duzun, Baietz. Ketxoio, kastin bat ez erregin gabe. Bertxoio. Eta hemen zaudete bi ahotsak, aizu eta zuei, hau abesten duzuenean, kantuak abesten dizuenean, hitzoiek zuri nerea zer pizten dizute barruan hitzoiek? Emozio asko. Eske, esan dutena, ez? Hitzak oso ederra dira, beraz, saiatzen naiz, antzerkian bezala, ez? Hitzoiek transmititzen eta jendeari helarazten. Petxi, zuk Baiezkoa berehala esan zenuen? Zer pentsatu zenuen deia jaso zenuenean? Bueno, nola ez zerran. Hori da, pentsatu ben. Baiezkoa, noski. Azkenean, bueno, egia erran, ni ere Imanol jasen tartan zertutan nengoen. Hori da. Eta, bueno, Carlosekin ere, dela urte unitzea zauzen gara, eta elkarrekin, Xabier Leteren hemenaldi batean ere elkarrekin parte hartu genuen, eta aspalitik ezautzen ginen, eta, bueno. Eta hori, eta banekin ja, Carlosekin plazerra zela jotzen Iñakikin ere Imanolen hain genuenean, baina nahiko gustora ez, aiz gustora ibili gehien, eta orduan ezin nuen ez etzerra, no, idudik ez. Disko grabatzeko zuen agenda nahiko korapilatu ebiliko, nola ebilizeat edo koordinazio edo etzen errasi izango, ezta? Bakoitzak hainbeste lan egiten duzuen, normalen? Bai. Bueno, baina errasin genuen, ez? Bai. Zer egunetan grabatu zenuten? Bi. Tita. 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 Bakoitzak berea, ala denok batera ere. Denok batera, bai, saiatu ginen denok batera egiten, ze, nahiko ensaio egin genitun, eta gero horregatik grabaketa joan zen hain. Ze, bai, entxeguak oso ondo juntziran, eta gero grabaketa Tita baten. Eta saiatu ginen ere, grabaketa egiten kontzertu bat izango balitz bezala, zuzeneko bat bezala. Eta hori, taldean sortu genduen ere grabaketa. Zuk esan dizu kanta batzuk tristek esaten duela jendek, baina denetatik izango da estilo guztiak daude, bai. Emozionatuko gara agian kanta batzukin? Bai. Ziki gero joko duten ere. Bai, bai. Bueno, Euskal Herriko aurpegi ezagun askok ere zuen aldeko apustua egin dute, eta horrela hitz egin dute. Unibertso. Estratosfera... Entzun! Post lagunek, post artista hundik sortu dute. Bider post kolektiboa gurekin daukagu. Bi piano, lau esku. Carlos Jiménez, Iñaki Salvador. Hainbat musikari. Francisco Herrero! Anitza Hots. Petxi eta Nerea Gorriti. Bihotz bat eta bera. Xabier Leteren eta beste giri batzuen abestiak berriro elaboratu, berrosatu eta eskainiko dizkigute. Aupa Bider Bost, honen aupa dizuet lan berri honekin. Biba! Eta bueno, benetan espero dut proiektu berri honek irteera eta bide polit bat eukitzea, hemendikan besarka da bana eta ezaztu beraien kanta entzutea bai. Bueno, lagun honak bintzat baituzu. Bai. Hori bai. Hori importantea da, Bueno. Eta bat horrela esan dute, zuzenean jotzeko data bat esan dezakegu, ezta? Bai. Badago data bat. Bai. Noiz izango da hori, Carlos? Maiatzak, 25ean. 21? Igandea. Enpanada nerea. Maiatzak 21 igandea, Donostiako Victoria Eugenian. Victoria Eugenian, oso ongi. Maiatzak 21, Victoria Eugenian Donostian. Eta, zer mugitzen da barruan, data horri begira, Petxi?
Bueno, Indaurrean. bainik deus, baina hurbiltzen den bitartean seguraski hasiko da zerbait mugitzen. Leku ederra da, Bai, leku ederra eta baina, bueno, nik uste disko hau aurkezteko lekua proposagorik ez dagoela. Ze kantuak eta lekuak bat egin dute fijo eta hu ere aiz gustora honen gara hor beti bezala. Bai, leku zoragarria da. Ni adibidez hor egon naiz, bai Imanolekin, bai Xarbileretekin, Antxon Balberdeekin, ez dakit, baina askotan izan da eta beti oso gustora. Hombre, politia izaten da disko bat grabatzera, baina gehiena gustatzen zaizuena da, gero, holtzan gainean jotzen. Claro, hori da politena. Hori da politena. Horretako Hor disfrutatzen da. Carlos, Xabier Lete eta zure artean harreman berezia zegoen eta disko honetako kantu batzuk idatzi eta zuri eman zizkizun musikatzeko, ezta? Nola izan zen hori? Ba, hola. Bueno, elkartzen ginen eta noiz benka berak pasatzen zizkian poemak, haber zer egin daikizun hauekin eta, bueno, hola gehienak. Baina kasu baten oso berezia izan zen, ze nik doinua egina neuken, zer da, nola esaten da, zortziko txikia ez... Habanera, edo neurria? Ez. Metrika. Metrika, bai. Bueno, berdin da. Eta nik doinua egin neuken eta berak izan zian aizu. Baimena emango aldiazu letra bat jartzeko eta besti bat egiteko honekin. Jo, nola, baimena. Nik kristo plazerra izango da niretzat. Amarreko txikia. Amarreko txikia, bai. Hori da. Amarreko txikia zen. Amarreko txikia. Eta adibidez, Imanol Lagunari agurra, abestia, agotxazu jartzen diozu, okerrezpa gaude. Abesti hori, abesti oso berezia lehen aipatu duzuzuk, ez da, Carlos? Bai. Ba, izan zen, bueno, elkarrekin junginen bere hiletara. Eta, bueno, beak oso ondo deskribatzen du eguna zer izango dendik. Baina, hor, niri elkartzen, ez dakite, elkartzen dira bi tristura desberdinak, bueno, Imanolen heriotza, eta Xabieria oso jota zegoen, baina hala ere gauza izan zen hori idazteko maitasunez beteriko. Oso gauza berezioa da. Eta horregatik musika horrekin tijoa. Eta tristura ez dago hor dago emozioa. Eta maitasun asko. Eta niretzat bizitzaren osagai principalena maitasuna da. Beraz, nik tizurez diot ikusten. Nik maitasuna ikusten diot. Oso gustorari gara zuekin izketan, baina zuzenan entzun nahi zaituztegu. Orduan, Nerea zerra bestuko diguzue gaur? Jardin bat zuretzat. Jardin bat zuretzat, oso ongi. Irukote hartu zazue zuen lekura, joan zaitezte zuen leku hartzen, segi. Oso ondo. Eta bien bitartean ikusten dugu, nola beste bi lagun ere, hortxe zai dauden, hortxe ditugu esaterako Iñaki Salvador, Francisco Herrero, bat pianoan, bestea biolinean, ahotxean entzungo ditugu Nerea Gorriti eta Petxi. Orain ikusten dugu boskotea osorik, ez da? Hemen 3 lagun ikusi ditugu, baina 5 dira, Bider 5 kolektiboa, esan digute, euskal kantagintzaren errepaso moduko bat ere badela lan, ez azken 40 urteotan oso kantu ezagunak egin direnak jasotzen dituztelako disko honetan, eta orain jardin bat zuretzat abestuko dute Xabier Leterena guk entzego ikusi dugu. Guk entzego ikusi dugu, eta merezi du beraz, etzazue galdu, hauxe da Bider 5 kolektiboa, jardin bat zuretzat. Egunak eta gauak, udatan neguak, etxipen ilunenak, zorion orduak, bizitzaren zauriak, helburu galduak, laztanik xamurrenak, bide erratuak, elkarren babesean, igarotakuak. Egun sentiko intza, goize koloreak, itxasoaren atxa eta koloreak, urruneko iriak, lurralde hobeak, musika eder
eskuak eskuetan amilduak gera, erreka bat bezala menditik behera. Oinazea geurea, geurea plazerra, itzal bihurtuko naiz zu galtzen bazera. Itzalaren itzala, ez ere zabera. Mugarik gogorrena, noizbait hil beharra, igaro eta gero munduko zeharra, menda beltzen usaia, zure irrifarra, berriro gozatzean nere ametsa da, zeruko jardinetan zerurikan bada. Haupa, jardin bat zuretzat, abesti zoragarria. Zatoz eberrizona irukote, Biderbost kolektiboa, bi lagun pianoan, bueno, Carlos Jiménez eta Iñaki Salvador, Francisco Herrero biolinarekin eta Petxi eta Nerea abesten, benetan abesti zoragarria. Bai, oso Nerea polita. oso hunkigarria da abestia. Bai. Hunkigarria da, eta jende askori bihotza ikutzen eta kolpatzen diona ere, bai. Ederra, benetan. Guk asko disfrutatzen dugu. Ez dut sekula hau egin hemen, baina... Ai! Izugarria, benetan esaten dizuete. Zea hotxak dituzuen, nola da normala hori gizona eta emakumea. Eskerrik asko. Eta zer raro egiten zait, bi pianokin, ez da normala, ez? Bi Ez da pianokin eta normala. inongi moldatzea do. Talde batean bi piano gutxitan ikusten da? Gutxitan ikusten da. Inoiz ikusi den. Baina kasu honetan, konplizitatea egon da beti Iñaki eta Bion artean. Eta, bueno... Eta hori da Porra jartzen originaltasuna da. ere, ez? Baita. Daukaten originaltasuna bi pianoekin hori oso ederra. Abia hotxa gero. Oso ederra. Ona. Jarraian zuen lanean parte hartu duen beste lagun bat agurtuko dugu. Zati handiagoa edo txikiagoa izan du, baina bere zatia izan du. Xabier Euskitze, arratsaldeon! Baita zuei ere, zer moduz? Arratsaldeon, Xabier! Kompainia honean. Bai. Xabier, Biderbost Arratsaldeon. kolektiboaren diskoren sarreran zuk egin diezu sarreratxoa, 4 bertso idatzi dituzu. Erraza izan zaizu idaztea? Bai, oso. Tira, ezagunak ditut, konplizitatea aipatzen dute hor behin eta berriz, eta nik badut konplizitatea boskote horrekin, tira batzuekin harreman luzeagoa eta sakonagoa izan dut, baina, bueno, bostekin ibili izan naiz oholtzan gisa batez edo bestez, eta tira, Carlosek egin zidan eskaera eta pixka bat kontatu zidan nondik zijoan eta, bueno, hori irudikatzen hasi nintzen begiak itxi eta errex etorri zitzaizkidan hitzak bai. Carlos, zergatik Euskitze? Horregatik. Gure artean konplizitatea ere badagoela. Xabier, alata guztiz ere zerbait alako kariñoarekin eskatzen dizutenean, ez alda presioa ere handiagoa? Ez. Honentzako, ez du nik horrelako eta ninolako presiorik sentitzen. Ez, da gainera, bueno, konplizitatez, estimuz eta amodioz eskatzen dizutenean zerbait, zuk ere baldintza horietatik sortzen dituzu gauzak eta horixe, bizipenak hor daude, orain dela gutxi Nerearekin ekitaldi bat aurkezten partekatu nuen oholtza eta elkarri esan genion, egunen batean, kantuan ere izango dugu aukeraren bat, eta gainerakoekin berriz, Iñakik nere diskorako
musikak sortzen eta pianoa jotzen eta parte hartu zuen. Pekirekin Xabier Leteren omenez egin ziren kantaldi haietako batzuetan kantatu nuen. Franziskok hainbat alditan jo izan du niretzat, guretzat, eta Carlosekin berriz, 1980 urtean izan nuen bizipen zoragarri batzuk izan nituen. Ameriketan ez da? Estatu Batuetara joan ginen, bai, Estatu Batuetatik deitu ziguten, han boisintzen jaialdi handieietako baterako, eta ni bertsotara joan nintzen, Ireneo Ajuria, Jonen Beita eta Jon Lopategirekin batera, eta gero, lehendabizi San Franciscora joan ginen, gero Boisira, eta Carlos Jimenez ere antxe zen, Imanol kantariaren taldean, eta niretzat oso bidaia trinkoa izan zen, eta Imanolekin, berarekin, Carlosekin, Imanol joan zitzaigun, aspaldizko, orain berrikitan galdua dugu talde horretan joan zen Carmen Otegi ere, denok hainbeste maite genuena, eta oso bidaia trinkoa izan zen, emozionalki niri asko eman zidana, eta Carlos kategoriko tipoa da gainera, benetako estimua diot, eta Carlosek eskatu zidanean oso erresa izan zen. Carlos, Xabier gaipatu du, 80ko hamarkadako Ameriketako bidaia hori, hor sortu zen zerbait, ezta? Bidaia horrek arrasto bat utzi zuen barruan. Bai, oso esperientzia berezia izan zen niretzat, eta denontzatu zez, Han elkar ezagutu genuen, eta, hor ikusi genuen gure artean zerbait berezia bazegoela. Eta horri esker, bizitzaren zer, jarraitu dugu horrekin eta maitasuna sortu da hor. Eta naiz eta oso gutxitan ikusi, gure artean beti zerbait badago. Eta kasu honetan, nik eskatu nion eta beak zeitun esan zuen baiet, eta oso bertso politak idatzi zituen, eta hori dana han hasi zan. Euskitzek esan digu, zuek eta... Ia 33 urte. Ia 33 urte. Euskitzek esan digu, zuek eta berak gustu musikal antzekoak dituzuela. Zein dira zuen gustu musikalagoa? Zakit. Niri rock and rolla, jazza asko gustatzen zaizkit, adibidez, niri. Niri jazza ere, baina, nik hori esan dizuet, Bider Bost kolektiboari elkarrizketa bat egin behartzen iotela, eta hemen izango zen ituztela platoan, eta eanik kuku bat egingo otenieken, eta hauek elkarrekin egin duten lan hori berehala bidali zidaten, letrak egiterako bidali zizkidan gainera grabaketak Carlosek, eta orduan nik sorkuntza lan txiki horri heldu nionerako baneukan beraien emaitzaren berri. Eta, hautaketa asko gustatu zitzaidan, interpretazioak ikaragarri gustatu zaizkit, eta egin duten aukeraketa eta eman dioten tonua eta ikaragarri gustatu zaizkit, eta nik horregatik esan izuen, benetan haien gustu musikalek eta egin duten hautaketak asko asen hauela. Xabier, galdera zaila, aukeraketa horretatik, zuk baduzu bakarren bat apartekotzat hartuko zenukena? Nik oraintxe kantatu dutenean, jardin bat zuretzat kantatu dutenean, beraiekin batera aritu naiz kantuan, niretzat behar bada 3 kanta hautatu behar banitu orain arte musikaren historian egin direnetan behar bada 3 bat izango litzateke jardin bat zuretzat. Hau Xabier Letek lehendabiziko aldiz jende aurrean Errenterian kantatu zuen, Lourdes aurrean zeukala, eta etzen gauza izan ura ere euskalduna baitzen, eta ura ere sentimentuak adierazten eta maite zaitut esaten eta oso motza baitzen, eta to my wife esan zion, pentsazazue. Baina gero hori kantatu zion, maitasunitz zoragarriak dira, musika ere ikaragarri gustatzen zait, eta bat hautatu behar banu hori hautatuko.
Ba, Xabier Euskitze, plazera handi bat izan da beste behin zurekin hitz egitea. Gogoratu, maiatzako 21 Donostian Vitoria Eugenian. Pilota partidarik ez badago, akaso joateko moduen izango zara. Agenda ondo begiratu beharko. Atzeratu egin beharko ditugu pilota Xabier, partida. alere, nik pixkot hiri ezagutzen dik, eta ez duk egia esan, asko gustatzen zaik hiri regetoia. Baita ere. Egia, Xabier. Hori beste gusto musikal. Gaur gauean geratuko gaitu dantzatzeko. Gero geratuko ditu. Aio artista. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ongi izan. Bueno, Ongi izan, ongi izan, aio, besarkada bana. Ba, lagun bat agurtuko dugu eta beste bati esango diogu sartzeko, berak ere baduelako bere ekarpena egiteko. Biba Izaskun, Moiano. Jauzi nahi. Ze ondo, zenbat musika, zenbat abeslari, zenbat instrumentu, zenbat jende, ze urrun. Ze urruti zaude. Konfinamentuko distantzia gorde behar dugu edo ez? Gripere ondoan dota. Azken aldiontan jendea, cuidado. Bueno, aizue, bazter baten hau naizuek entzuten ze ondo, nirearen ahotz goxoa, Petxiren ahotz apurtzailea hor, bueno, pianoan zuek ere bai, biolina zoragarria. Osona, taitazkun gaur zer kontatu behar diguzu? Ba, beti, gauza berriak ikasten ditugu eta gaurkoan ere gauza berriak ikasi eta egin ditugu. Zezuek bertsioak egite dituzue, Euskal abestien bertsioak, eta nik kalera atera naiz galdetzen ea Euskal abestien bertsiorik ezagutzen dugun, ea zenbat dakigun Euskal musikaz, eta horri buruz galdetzen aritu naiz, eta spoiler txiki bezala ere, musikariak ekarritan ere gora etortzen naiz, eta abesten da entzungo nauzue. Cuidado. Ez genuen gutxien esango du. Aiko euria indo gaur, izaz. Aizu, Xabier Lurra, beraz, nahi dudan beste abestu ezagin. Desiatzen gaude. Ikusten nahi duzue, ea zer dion jendeak, bertsioen inguruan, eta entzun nahi nauzue berrizkan. Noski. Ba, ona hemen zer dion jendeak Euskal bertsioen inguruan, eta ona hemen ni neu artista haundi batekin, Euskal abesti herrikoi baten bertsio bat egiten ikusten. Gustatzen zaizkizue abestien bertsioak? Ba, igual batutan gehiago. Laboarenak edo... Euskal talde batek egin zuen saltza bat euskaraz eta asko gustatu zitzaidan. Lehiaketa moduko bat egingo dugu, animatzen zara? Bai. Botako dizkizu eta abestiak eta taldeak eta esan beharko didazue, ea zein den bertsioa eta zein den originala. Min hau abestia, eta bi taldeak dira Berritxarrak eta Katamalo. Nik entzute Katamalo, baina ez dakit hori den originala duz. Berriz mina. Berriz mina. Efemerideak izeneko abesti bat dago, eta J. Martina eta Anarik abesten dute. Idearik ez. Gardiazu zerbait. Eta zintxuk ziren? Eskutitza izeneko abestia. Ez nortzuk diren hemendikat? Ez dut abestuko baino bai. Ez dakit nortzuk diren ez. Ez norden hemendikat? Dios. Corazón de tango, Doctor Deseo edo Zea Maiz. Ba, Doctor Deseo originala. Zergatik esan duzu Doctor Deseo. Delako, un poco más viejito, ¿no? Viejito? O sea, viejito no, baina oin dela asko. Badakizu abestia? Kantatzeko? Bai. Ez. Gaur abestu egingo zue, kalean guztientzat. Endian larrartean. Aurkitzen da loretxo bat. Aurrian umetxo bat. Pintxo-pintxoren bertsio flamenkoak idazu. Pintxo. Heavy estiloan. Pintxo, gure txakurra bat da. Ikusi arte, abestia, zehazka kanta estiloan. Ikusi arte. Aizuego, saldu duzue? Zematen da. Kai, egunon? Kaixo. Ekarri gaituzu zure, etxeko estudio honetara. Bai, nik deitzen diot kobazuloa. Hemen pasatzen ditudalako hainbeste ordu. Azken hilabeteotan, entzun eta ikusi zaitugu, sare sozialetan, punta-puntakoak izan diren abesti horien euskarazko bertsioak egiten. Baina une honetan,
orain nire album berria sortzen ari naiz. Eta hasi nintzen bertsio hauek egiten, erakusteko momentuko abestiak euskaraz ere oso ondo daudela eta polit geratzen direla. Kasu puntual bat izan dira beraz, baina badago abesti bat, bere bertsioa aspalditik egiten duzula eta estenatoki gainean zaudenean, entzuteko aukera duguna, ezta? Hilabete batean aterako dut Aldapeko abestiaren bertsio oso aktual bat, oso polita geratuko dena. Bada reggaetoia eta bada oso elektronikoa. Eta da oso txumba, jendea saltoka jartzeko. Abestia sortzerakoan erabaki horiek nola hartzen dira? Base egin du Aitor Castillo, dela hemengo Gasteizko mutil bat. Eta ja gero gainetik sartu genuen abesti tradizionala den zatea, eta gero ahotsak. Grabatuko dugu zerbait? Ekibanigatik aurrera. Bai? Probatuko dugu zerbait. Ea zateratzen da. Aldapeko zagarraren adarraren puntan. Aldapeko zagarraren kolaborazioa ya! Kaina Kai featuring Izaskun Moiano. Oso ideia polita, Oso, ongi. Nik uste dut, abesti horrekin iriki beharko luketela urrengo urteko sagardo denboraldia. Izaskun Moiano, eskerrik asko. Eskerrik asko. Autotunin honek asko laguntzen du. Bai, autotunin horrelako. Bai, hemen txegaude. Lasten zure txanda, baina aurretik, lehen aipatu dute, ezta? Xabierrek esan digu, jardin bat beretzat oso abesti berezia dela, aukeraketa gehiago zabalagoa da. Ze abesti haude gehiago zuen diskoaren barruan? Ze abesti aurkituko ditugu? Pilo bat, 13 dira, ez? 13 dira, bai. Eta denak ezagunak dira. Xabier Leteren gehiago, ezta? Xabier Leteren gehiago. Hitz gehienak, bai. Bere repertorio nibilitakoak, Imanolen repertorio nibilitako 4, eta gero beste bat, Birpor Betzaitzen repertoriokoa. Eta Petxikoan esan dit berriren bat ere badagoela, kanta berriren bat. Berria. Bueno, berria do, ez duguna entzun edo posible da bai? Edo asmatu indu Petxiko, nahin, Petxik? Esan berria izan ditek, ez dugula sekula entzun. Bale, kuidao. Diskoa besteak gogoan da, eta 10 abesti zarrak dira. Bale. Baina 3 berrik. Ondo esan da. Badakitzegatik naztu, usaian gatik. Horrek bai, usaia hemen dugu eta... Petiari da, denbora guztian onara begira, usai horrekin etorri zaio, begira ze marabila, ea plano orokorra bat hartzen duzuen, bat nahi dut, iskot beraiek gustora, usaitzea, medikazioa gure kamarak, begira, toma, Aiba, nerea bitu zartegi politia jartzen zuen, Carlos, eta Kafernetxo bat behar da. Azter nolako egaltxoiek. Erkinak da, guain dela ordu erdi bat, baserrikan ekarrik, itain, baserrikoak dira, nabaitzen da. Maianen gogoa dakazu jateko, beti bezala. Behin bertsolari batek esan zuen bezalanik, hainbeste hankako jasko hori ikusiko nuke. Bueno, songi dago. Ekarri asko. Bueno, baina zuek razillo hau probatu nahi bauzu, ez da erraxo izango. Kuidau, zuek parte hartuko duzue, nire galdera batzuetan, oso importantea galdera hauek, eta Euskal Herrian zaudeten guztiok sofatikan ez muitu, eta etxean ere ade asmatzen duzue. Begira, hortxe dago, kuidau. Zurekin hasiko naiz nerea. Lehenengo galdera. Zenbat, oso zaila da, zenbat oio daude munduan? A, 8 bilioi, B, 16 bilioi, eta C, 24 bilioi. Hoi asko pila badaude. 16 bilioi. 16 bilioi. Nerea, ez duz asmatu. 24 bilioi, kriston asko pila daude. Denak pintxatzea ere. Hori da, Carlos, zuretzako, venga. Gehienez, zenbateko abiaduran egin dezakete korrika oioek. A, 12 kilometro orduko, hau oso galdera raxa dira. B, 14 kilometro orduko, Carlos, eta C, 16 kilometro orduko. 12, 14 edo 16? 14 esan du. Bai, oso ongi 14. Eta gauza bat esango izuet. Gure Petik asmatzen modu, razilloa zuentzat. Ez badu asmatzen ez. Peti, cuidao, errazaten men, cuidao. Ea suerte ematen diguzun, Peti.
Zenbat urteko bizitxaropena dute oioek? Oso garrantzitsua du jakitea. A, bat edo bost. Bai, oso ongi. Ze oioak, baserrigan daudenak edo saltzeko egiten direnak. Pinganiotik esaten dute, baserriko. Baserriko, bale. Pinganiotik baserriko esan diate. Diferentzia hondi aldagoa, bai, hor txutziko dugu. A, bat edo bost urte artean, B, bost edo 10 urte artean, eta C, 10 edo 12 urte artean. Kuidau, zer dagon jokua. Bost eta 10. Bost eta 10. Bai. ¡Alaxe da! ¡Irabazi duzue! ¡Gero jaten duzue! ¡Hora, bost eta 10! Karo, baserrikoak esan dut da, horrekatik esmatu du. Bizi-bizi 14 kilometroko abiaduran, Oain bizi-bizi, ari da unaia bizi-bizi esateko kontuak, Bueno, oi askori buruz asko dakitenak dira Bugatti erretegiko. Bai, Lasartearrak Narciso da nagusia, eta bai, oi asko onak egiten dituztela. Non, prazan ikatzakin begira. Egunon, Narciso, zer dugu? Egunon, Mikel. Oi asko usaia zeok hemen, Narciso. Bai ba. Goiz-goizetik eurra ematen, Behin biarra zeok? Egin barra zeok. Torri honea irekin itzein editetan, Narciso. Venga. Zenbat urte dara mazo hemen Bugatti erretegian? Aurten gitxestik 7. urtik. Zergatik pentsatu zen, bai asko egin markiet? Garai bat, aragitxuri bat asko gustatzen dana. Jo mal gaituk ikustea? Ikusiko, jo. Parrilla hundia de gainera, Baina uniformia emangoiten lautzeko ere. Bale, nahi baldin badut, inazeok. Venga, goazen. Venga, goa. Ze berezitasuna dute Bugatti erretegiko oiaskoiek? Beira, berezitasuna hondin izaten dek, ez zerrez izatea. Hau zaukatek, oieskua, iketza, gatza, eta gozia bia. Larun bata batean, zenbat oiasko? Egin ditzakezu. Lareun boston oiasko. Hemen zuek ez duzu servitzen. Ez. Kuidau, nola da, nik enteatu nahi dut. Hemen erakusten diu jendiai, norbeak bere maila hartzen. Zerrun lana gutxitzen dukik? Saiatzenak aldon gutxina egiten, no? Ire egitea Nik lagundu nahi, behira, zaman. Laste gareko alanian, lasai. Hoxe ba, bega. Zenbat oiasko gizona? Hone karga daka, Horreon goitio, 60 bat. 60 oiasko? Bai. Bueno, Narciso, hau nola da? Launtzailea, hartu, bai. Erantzi, eta hango txuluan sartu, eta utzi. Hartu hau, honekin lagundu? Bai. Hola. Punteri, behar eta... Kapixo dik honeka, Juan, beste 40? Beste 40, venga, tope! Oiasko kementxe do eta bat neri begirari da. Beste lan inezkeo probatu. Oide. Dios, bero, zeok? Zeo nahi. Prestatuko aldiak horrela plater berezire emate da kanpora eramateko. Patata batzuk igual, Narciso. Hoxe, jarriko estibo, ba. Ahí va. Venga, ba, tira, Narciso. Eman eurra. Altxa. Iepa! Iepa, oiasko patatakin, ona, Narciso. Orde ingo dut, aber Lasarteko jendek zer esaten du. Aio, Narciso, eman eurra. Aio! Eta Bugatti erretegiak lortu du nire kalitatezko zeigua. Iepa, kaixo egunon, zer moduz gaude? Ondo. Kaixo egunon, ez beldurtu, lasai. Zer moduz gaude ongi? No te entiendo. Vale, pues no pasa nada, venga. Que es como es en inglés, galdera txiki bat, oso erraxa da. Lanean nago, Bai, nire bai, lanean nago. Nik horrela egingo dutak, eta ea zer dagoen, cuidao. Ea usaimenarekin asmatzen duzun, bai? Zuri izena? Rosa. Rosa. We all live in a celebration. Usaimenarekin. Oio. Ara, zer dagoan? Mira. Uy, mira. Hostia. Cuidado, que salta la hoguera. Chorua. Está cortado. Ordu erdi bat eta bukatzen dute, bai? Vale, perfecto. Zer dago hemen barruan? Hartzen diok, zerbait hartzen diok. Ze usaitu aldu zerbait, Bai, sustua. Zer usai hartu diozu? Oiaskoa. With potatoes. Igual izan daiteke with potatoes. Probatu nahi zu.
Oioskua. Patatas fritas. Oiaskoa eta patatas fritas. Bai, proba ezazue! Eta esaten badizut, Bugatti zer etortzen zaizu burura? Oiaskoa. Oiaskoa. Oiaskoa, bai, ala izango te da, bai, ala ez? Bai, oiaskoa, Bugatiko Oiaskoa. Tinta batean, bai. Oiaskoa. Ba, otra, Patatas. ¡Qué crack! Artista, oiasko patatakin, venga. Nerviosa, bai, urduri, bai. Bai, claro, bai. Oso, claro. Denan bertan itite, brasakin, erra. Hartu oiasko zatitxo bat, ganandu patata bat. Eskerrik asko. Ona aldao. Venga, probatu. Venga, probatu. Endistatik dator gure Maria Jesus. Ze goxua, Patatita bat. Venga, hartu. Ze goxua. Bugatiko gure oiaskoak erra daude. Agur rosa, guapa. Europe living a celebration. Ze onak, kristonak, nartizo txapeldun, oso onak. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko. Bai, Bugatti erretegia, oso onak. Eta zuei ere bai, mila esker benetan, Biderbost kolektiboa, Pekin ere Gorriti eta Carlos Jimenez, eskerrik asko bisitagatik. Oroituko dugu maiatzaren 21 Vitoria Eugenian izango dela zuen kontzertua, eta abestiako gogoan disko ere, hortxe dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, etortzegatik, Bisitagatik. Mila esker. Ondo izan. Eskerrik asko. Urrengoan arte. Eta bixi goaz gaur, denbora gutxi daukagu Ariz Gamboa, Arratsaldeon, bikote, arratsaldeon ikusentzule guzti-guztioi, eta bixi joango gara. Gaur zer, Ariz, gaur zer. Lehenik eta behin, artzaintza balioan jartzeko ekimen batetaz hitz egitera nator, bai? Eta denbora asko baino kalitatezkoa behar dugu, eta kalitatea emateko, alegia, berastegin, artzaintza balioan jartzeko antolatu dituzten jardunaldi batzuk aurkeztu dizkizuet, bai? Jardunaldi hauek, berastegin importanteak diren bezala Euskal Herrian oso importanteak dira, eta luz eta zabal egiten dira, landa eremua balioan eta landa eremu bizitza balioan jartzeko ekimenak, ez? Artzaintzak zerikusi garrantzitsua eduki du berastegin, eta horretarako, jardunaldi batzuk, martxoan 3, martxoak 4 eta martxoak 5 antolatu dituzte, eta jardunaldi horien abiapuntua hemen eskuartean erakusten dizuedan liburu hau da. B izenarekin. Ikusten duzu? Berastegi. Berastegi, belarra, eta B ardiek egiten dute B, ezta? Hau berez bada berastegin egin den ikerketa antropologiko baten ondorioz egindako liburu bat. Eta liburu honen oinarrian, hemen daukaten aberastasun guzti hori balioan jartzeko jardunaldi hauek antolatu dituzte. Jardunaldi hauek egun ezberdinetan egingo dira eta dinamika ezberdinak eskainiko dizkigute bertan. Pentsazazue, adibidez, bertako berastegiko artzai gazteek, bertako umeekin gazta egite tailerrak antolatuko dituztela. Ander Barandiaran, hemen gurekin egon den hartzaia, hemen ikusi dugu, behin baino gehiagotan, erreportaje bidez, elkarrizketa bidez, hemen euki genuen, Ander Barandiaran hartzaiak, kontu kontari eukiko ditu bertako herritarrak, bai? Bertako arkumea balioan jartzeko, Larsabi, arkumea balioan jartzeko kooperatiba, hartzai kooperatiba, Larsabik ere elkarrizketa bat emango du. Eta gainera, arkumea burduntzian jateko aukera. Ezintzen falta. Konbentzitu nauzu. Uste dut, gutxienez eskaintza oparoa dela, naiz eta bixi gauden, badakizue, jardunaldi hauek ze importanteak diren. Eta zergatik ekarri ditut jardunaldi hauek gaur gogora? Askotan galdetu digutelako ostiraletan, ea hartzaintza balioan jartzeko edo ea hartzaintza aurrera ateratzeko ze ekimen egin beharko lirateken. Eta askotan esan dugu, baliabideak, dirua, instituzioen laguntza, baino ez da hori bakarrik. Kontua da gizarteak balioa eman behar diola, herritarrok balioa eman behar diogula horrelako jarduera bati, bizimodu bati, gure ingurunean daukan garrantziagatik. Eta hori berastegin oso garbi daukate. Horregatik antolatu dituzte jardunaldi hauek. Baina jardunaldi hauek bezala, hartzai txakur txapelketak adibidez, horretarako badira bide, herrietan egiten diren azokak, badakizue, gazta azokak edo hartzai azokak Euskal Herrian nola antolatzen diren, eta ekimen guzti hauek oso garrantzitsuak direla aldarrikatzera nator gaur. Eta, badakizue, martxoaren 3, 4 eta 5, denok berastegira
eskaintza oparoa. Araiz Gamboa, plazer bat gaur ere, behorrak eta behiak ere joan daitezke, bera? Baita, Ardiak bakarrik, ez da? baita. Oso ondo, aukera zoragarria beraztegin aritz eskerrik asko bizi eta oso ondo hitz egin duzu gaur ere. Bihar hemen izango gara, lehenbiziko orduan Ukrainako gerrari buruz urte bete gerra piztu zela eta gauza asko dauzkagu kontatzeko tamalez. Eta bigarren orduan, untza taldekoak izango ditugu hemen gurekin gaur esan dute taldea. Ustera doazela eta horrexegatik bihar hemen izango dira eta zuzenean abestuko dute. Hori guztia bihar orain eguraldia. Bibagu! Eta biba zuek!